Aizu, zuri triatloiak zer iruditzen zaizkizu? Triatloiak? Bai. Ba, badaudela izerdia eskintzeko kausa nobleagoak. Bai, ez da? Bai, eta merkeagoak. Ja. Eta entretenigarriagoak. Eta batez ere, parrandarekin kompatibleagoak direnak. Zergatik? Joder, ba mundu guztia hasi delako orain. Ikastolan ibilitakoetatik iruzpalau. Nire lengu sinare bai. Eta ojo, berarekin batera 58 urteko osaba. Eta un batetik bestera 5 entrenamendu egiten dituzte astean. Utzi diote parrandan ateratzeari. Eta falta dena. Urteroko kintako sagardotegira zomen dira torri behar. Ez du trampan erori, eh? Bitu, urtea joan ala, ba, gizarte likido honetan dena da zalantza, dena da aldaketa. Eta derrepentean, egunerokari aurre egiteko euskarri bat falta zaienean, jak, triatloia. Zuk uste? Noski, misio bat ematen die. Zer dakidanik ba, aurten ez dakit nongo Ironmana amaitzea. Eta hala, ordutik aurrera lasaiago egiten dutelo. Bai, eta nekatuago. Bai, hori ere bai. Sikiera energia guzti hori toki batetik bestera mugitzeko erabiliko balute. Baino ez, horretarako ere gehienek furgoneta dute. Benetan, furgoneteroak eta triatletak, baina zuzteztet jendilak klaserekin elkartzen zara. Zer duzu ba furgoneten kontra? Nola zer dudan furgoneten kontra? Denak naturzaleak, denak ekologistak, baina bakoitza furgoneta banarekin. Bitu, ni autobusez mugitzen naiz. Askoz merkeagoa da eta jasangarriagoa. Zuk ez duzu irizarrekin negoziorik izango, eh? Ez, ba, dena da bentaja. Ez dituzu gurpilak aldatu behar, seguroa, ITV-a, eta euskal ozten ba gauza gehi aurrezten dituzu. Eta batez ere, denek dakigu, autobusetan iraileko parrandetan baino gehiago ligatzen dela. Ba, nik ez dut sekula, sekula... Bueno, Gorka, mirarik ere ez dut egiten. Ta gainera, azkenengoz, irauteritan, autobusean logeratu nintzen. Eta badakizun esnatu nintzen hiru ordu beranduago? Non. Burgosen! Burgosen! Eta hori ez daukerrena. Itxura, zan astelenean ez dute jauteririk ospatzen. Eta zu mozorratuta. Noski. Zertaz mozorratu zinen. Ez duzu jakin nahi. Esan, favorez. Doraemonez. Doraemonez. Bueno, okerrago ere izan zitekeen. Benetan, zer da Doraemon baino ridikuloagoa. Ba, adibidez, kotxean jun zintzezke, eta lo geldituta, ba, Nobita bezala koman gelditu eta Doraemonekin esnatu. Murale jatzekin horrekin utzi behar nauzu? Artu urrengoa! Ezin dut! Norazoaz! Arrauneko entrenamendura!